guk gaur askatasuna airea askatzen, eta justizia airea askatzen ebai, zeren eta aidan gertatzen Zahran, Zahran herrialdean, lurretan ez dara justoa, eta epaiketa gehidea egiten ba Marroko zen epaiketa militar bat, eta ez dara epaiketa justo bat. Aidea juzgatzen 21 Zahrawi demiziten, eta ez dala epaiketa justo bat, eta aidea ez gaizki juzgatzen zeren eta aidea gehiago, bueno, aidea gaizki pasatzen ebai, hor, eta guk hemen hautsa airea egiten Tolosaldean, airea hautsa egiten, esan ez da eskatzen, independentzia, justizia ebai, eta ez gala geldituko, hau, zera, konpondu arte, zera, ez da lehenengo aldia gertatzen dana, eta oso indignatuta gaudela egora honetan. 251 preso desagertuta dare Marrokozon. Marrokozok esan dute desagertu indiela, baina guk eta hola utzi dute, baina guk hau hola ez da gehatuko, guk bilatu nahi, aurkitu nahi ditu gure, ba, gure familia, eta pentsatzen dugu ez darela desagertuta handarela, baina gaizki pasatzen, eta haiek dazkate pertsona horiek. Ba, hemen diken aurrea bai, hola, esperoet, hola jarraitzea, gure askatasuna aurkitu arte, eta ez gela geldituko, hau lortu arte, eta justizia aurkitu arte bai, eta Marruekoz gure herrialdetiken alde egin arte.